bakarra. Zaintzak ateek eusten dute gure familia, gure komunitate hurbila, gure jendartea. Zaintza horiek ordea, lan banaketen desoreka handia bizi dute. Sortzen den enplegu pribatua erabat prekarioa da. Sistema publikoan ere lan feminizatua da zaintzena. Gainera, sistema publikoa desmantelatzen ari dira eta privatizaziorako bidea irekitzen. Eta hemen, aprobetxatu nahi dugu txalo bero bat emateko zahar egoitzetan dauden emakume langileei berriz greba egiten ari direlako. Haien lanpostuen baldintzak hobetzeko eta bide batez bertan dauden pertsonei kalitatezko arreta emateko. Zaintzen ulerkera eta eredua aldatzeak egungo antolaketa soziala transformatzea dakar. Zaintzaren ardurak kolektiboa behar du izan. Ez dugu amaitu nahi Ukrainiar herria gogora ekarri gabe. Ukrainiar herria eta beste hainbat herri. Siria, Yemen, Palestina, Libia, Sahara, emakumeok aspaldi dakigu zer dakarren gerra. Neskak eta emakumeen gorputzak guda zelaia bihurtzen baitira gerraren makinaria martxan jartzen den bakoitzean. Horregatik, aprobetxatu nahi dugu hemen gaudelako jende mordoa oihukatzeko gerrarik ez. Gerrarik ez!